Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Jesucristo gure jaunari grazia, eta jainko aitaren maitasuna, eta Espiritu Santuaren batasuna, izan Senideok, aitor ditzagon, humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuak izateko. Erruke jauna, Cristo erroki dakigula jainko guzti zantzua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzala. Amen. Egin dezagun otoituz, hoi jainko pekatarientzat errokia zera, eta zure santuentzat zoriona. Engrasi zure salbutzailearen gorpuari gizabidez lur ematerakoa zen honetan, egizuaren partedun zure aukeratuekin zeruko zorionean, eta bizitza honetako heriotza lokarrietatik eskatuta, emaiozu zure aurpegiaren aurrera agertzea, piztuera egunean, zure seme Jesucristo gure jaunaren bitartez zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Mazalean egunetik, egun haietan Judas, errago buruzagiak, dirubitze batekin eta 2000 drachma bidali zituen Jerusalema, eroritakoen pekatu orden oparia esik zezaten, piztueraren itxarepenean zuzen eta linetik jokatuz. Bazekien zarele, ondo hil zirenak, saki edera izango zutela. Asmo saludable eta santua da, hildakoentzat otoiz egitea, pekatu eta
Gure erlijioan, kristautasunean, heriotza oso presente dago beste edozein erlijio edo pentsamendutan bezala. Heriotza biziaren parte bat baita. Jaio gerako, lehen edo beranduko hilko gara. Eta horregatik heriotzaren aurrean ez dezakegu begirik itxi eta itxita ere berdin aiatuko zaigu. Horregatik gure erlijioan oso presente dago heriotza. Baina kristautasuna eta oida gauz bat Jesusek oso argi utzi nahi izan diguna da bizi erlijio bat. Bizia da gauzarik printzipalena. Bai, mundu otako bizia garrantzi handia dutela gure erlijioan eta baita betiko bizitza ere. Heriotzaren ondoren datorkigun beste bizi hori. Eta horregatik gure jaiokoa bizien jaiokoa dela dio Jesusek. Ez dela hildakoen jaiokoa biziena baizik. Eta heriotza normalean konparatzen da loarekin. Liburu santuetan Biblia irakurtzen dugularik, bai ituntzarrean, bai itunberrian, nolabait ere heriotza loarekin, loaldiarekin konparatu egiten da. Bik senide bezala, aite bezala konparatuz. Egunaren kamuan neke egita, oian sartu eta lotarako garaian aiatzen zaigu bezala, bizitzaren bukaeran, eta horregia da, batzuk lehenago, beste batzuk behar dugu, ez dakigula noiz, baino, danoi aiatuko zaigu baita ere, hor, modu hortan, heriotzeko pausoa egitea, oheratzekoa bezalakoa. Baina, lo egiten digularik, biara honean, oetik jeikitzen eran bezala.
epaile errukitsu arki dezala Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Bera guztien alde hilda, gu guztiok betirako ginez gaitezen. Gehiago oraindik, bere bizia eman du, gu guztiok betiko zuretzat bizi gaitezen. Horregatik aingeru taldeekin batean goresten zaitugu, pozez beterik kantatzen denura. Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zikoala, ogi hartu, eta eskerrak emanez amitu zuen eta bere ikastei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik, hau nire gorputza da, zuentzat emango dena. Ajalondoan berdin kalizaturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztio kontatik, hau nire odolaren kalizatata, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nire odegatik. Amen.
izan jauna mundu guztian zabaldu ditagun zure eliza. Eramazu maitasun osora, Francisco gure eta santuarekin, Francisco gure hartzailekin, bere laguntzaile Juan Antoniorekin, eta egizkizun guztiekin batean. Gogoan izan jauna, izteko itxaropenean joan diren gure eskubideak, endrasi eta gure egitako guztiak. Aritzaz, zeure egere, arratzen. Honen bitartez, honekin eta honengan zuri eta jangoiko arguzioen horri Espiritu Santuarekin batean, oste eta intza guztiak gizardi eta gizardi guztietan. Amen. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Betiko zorionaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esan ala apostoluei bakea uzten dizuet nire bakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoaten bezala, emaiozu elizari bakea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren bakea beti zuekin eta eskumen eman gabe, maio zuen.
Eskerrik asko, gaur honea etorri zareten guztioi, familiari, UNESCO eta laguntzea. Enraxi gure senideari azken agurra egitera, eta jakoikoari haren harinaren alde errakutzea. Bere aldeko bigarren bezan, datorren txapiak zortzi izan horrengo igandean, abuztuaren lehenengo egunean, beti bezala 12 herrietan. Eta horrengo bat horretik azken erresoluzioa garezatu bezala. Yeah.
zure espirituari. bere ikasta itzatela jainko guztiak aitak eta semiak eta Espiritu Santuak Amen. zoazte jaurera Maria. Esker da.